2000 metro kuadro ditu gureak taldeak gaur Bergarako Telleria Industriagunean inauguratu duen lantegi berriak eta berau burutzeko 3,8 milioi euro inbertitu dira. Finantziazio guztia gainera taldeak berak hartu du bere gain. Goizean egin den inaugurazio ekitaldean, taldeko arduradun eta aldundiko ordezkariez gain, Bergarako alkate hoi Jose Luis Elkoro eta Victoriano Gaiastegi eta egungo alkate Jesus Elortza ere izan dira. Iñaki Alkorta gureak taldeko presidenteak taldearen eta Bergarako herriaren arteko harreman azpimarratu du hain zuzen ere. Esanez, duela 40 urte taldea sortu zenean, Bergararena izan zela bultzada nagusiena. Alkortak esan du baita ere lantegi berri honekin aurretik zegoen eta hierrean leku gehiago izatea lortu dutela, baita taldearen ahalmen handitzea ere. Krisi garaia izan arren horrelako inbertsioak egitaren garrantzia ere azpimarratu du Alkortak. Badakigu, klienteak orain danak problemakin daudela ere, krisis honeri, buelta ematen hazen zaioneako, prest egotea oso importante izango dela, etorkizunean ere, kliente horiei, gure kapazitatea eta gure lana eta gure elkar lanerako borondatea saltzeko aukera. Jesus Elortza alkateak beraldetik esan du pozgarria eta ohore bat dela krisi garaian lantegi hau herrian irekitzea. Pozgarria da, eta netako gainera esatia daukat, ohore bape hala, alkate moduan. Azkenian honek bai sortzen dau, ez bakarrik gureak taldien dako, baizik eta herrixan dako sortzen dau onura bat eta behaztasun bat, ez? Inauguratu duten instalazio hauetan, gureak taldeak kablea prozesatzeko planta berria jarri du martxan. Produktu hau etxe-tresna elektrikoen sektorera eta automozioera zuzenduko da. Asier Vitoria taldeko alor teknikoaren arduradunak esan du, horrelako instalazioak beharrezkoak direla merkatuak eskatzen dituen zerbitzu, kalitate eta ekoizpen alorrei behar bezalako erantzuna emateko. Gaineratu du eraberean gaur egun 34 langilari direla lantegi berrian, baina bertako ekoizpena taldeko beste 100 langileren dako dela onuragarria. Garrantzitsua dena da, hemendikan eta hornitzaile moduan lan egiten duen CP korte peladoen gazteko tailer honek, gero gureak ken beste tailerretan, montaietan eta kablean montajeetan, beste 250 pertsona egunero enpleatzen dituela. Egun gureak taldeak 4.000 langile baino gehiago ditu, horietatik 306 debagoienekoak.